Ez dakit, tentatu nahi du nik emakumea, baina Aurtzan ez duzu probatu nahi, zigarro elektronikoa? Bueno. Probatuko dugu. Ez, baina... Telebistan ezin da. Baina probatu, bakri probatu, erosi edo erosiko. Tira, Nik ba... gauza hon bat, nik gauza hon bat entzun dut, eta da, zigarroa fisikoa pizten duzunean, ja erre behar duzu dena. Eta derrigortua sentitzen zara, baina honekin, hori izala gertatzen entzun dut. Zenba gauza entzun dituzun da dakizu. Bai, lagun batek saldu nahi izan du, eta zan zidan, honek daukan gauza hona hori da baita. Zuk erabakitzen duzu zenbat kala da. Ze ez duzu gero bota behar lurrera. Baina... Kontratzen zara gehiago. Eta ala ere ez izun saldu, ezta? Naiz eta horrela saldu nahi izan, ez izun saldu. Jaime bezala konpartitu nahi zuen nirekin. Aurtzan ez du ikusi, orain edo gero edo ze... Probatu nahi duzu? Bai. Venga, ba. Ale. Pizua dauka, baina bueno. Bai, estilo eta elegantzia piti bat landu egin beharko litzateke. Baina emango diot, Bai. A ber, zer nolako iritzia duen. Aurtzane, zu eta biok berri xamarra gara honetan, botoi bat ba omendu honek etxoin. Rampa dauka. Barkatu, baina berriak gara. Bai, berriak gara. Lehen da biziko aldia da, eskuetan zigarro elektroniko bat daukaguna. Nik behintzat bai. Zintzua zarete behintzat. Ai, biok elkarrekin, hemen. Hemen botoia dago, ja, hemen argioa piztu da. Rampa dauka honek. Horrela alda, lakideo. Erotu behar nauzue, ea. Tipatu pitin bat, iparraldean esate duten bezala. Sara Montiel bezala. Zigarreta elektronikoa. Soinua egiten du, Soinua egiten aldo. Entzun. Soinua ateratzen du orduan, zigarroak. Bai, oain lurruna. Zuzenean, ke gutxi, ez da? Atera dugu. Aber oraingoan, Baina entzun soinuan. Bai, lasai. Sabore gehiagi, Baina ja, jarritu behar duzu, beste bat eskatu dut. Baina konpartitu edo, emakume. Aizue, baina zuek hasi berria den saio bat iztan nahi alduzue? Alegia, segitu anuntziko baituzue lanik gabe. Bitu gauza probatzea zan, baina, a ber, baina... Hau darpon sailburuak ikusten badu, ez dakit nik ze pasako den. Argi utzi behar da, zigarroa elektronikoa dela, argi utzi behar ez ere. Bestela agian esango digute erretzearen apologia egiten ari gara. Bai, Aurtzane, zuk esan. Egiten du. Erre egiten du. Bai. Bai, Espainiak erre egin dizkizu, piti bat. Bai, erre egin dit. Gehiegi, niretzat gehiegi. Bai, serioa izara edo ez serioa izara? Gizonentzat. Gizonentzako alda? Bai. Gizonentzat. Azken azpadian mentoratuekin eta zabiltza. Eta erretzaz aparte eta serio Aurtzane, diferentziaren badantzen baduzu edo ez? Bai, diferentzia da, bai, kimikoa. Bai. Oso kimikoa. Oso. Ez zaizu gustatu? Bapez. Guau. Sentitzen dut, ez dakit. Gaur espero nuenik diru poltsa polit bat jasotzea zigarro elektronikoak saltzen dituztenen partetik. Sentitzen dut. Gaur ez daukate aparteko soldatari. Ez da, zabizatu aurretik. Ez, zu probatu duzuta.